Ustez badaki, gure burua ezagutzen du, berea baino hobeki. Bertsolaritzak txirritaz gero, zapuztu omen zen hemen, ari ginenok ere haumarka, ez jakinean bait geunden. Euskal Herria kamutsa eta masoka xamarra omen, horra zergatik bertsoa berriz modan jartzera igonden. Arratsaldeon amezketa, arratsaldeon San Martin, eta eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, jokini ere eskerrik asko, atretzoa horrela prestatzeatik, eta San Martingo etxolakoei ere bai, nik beraiei ezer esateako iazkoa errepikatzeko, beraiek ja eskatu zidatelako iazkoa errepikatu nahiko luketela, gazte hauei idatzi eta 24 ordu baino lehen ja kartela osatuta geneuken. Eta gaurko kartela, hemenen ere eskubitik hasita zuen ezkerretik, Beñat Zeberio, Eki Mateorena, June Aiestaran, Jon Mendiluze eta Daniel Etxeberria. Saio hau San Martingo etxolan eta aritu zen arten antolatu deu, denak die, aritu zeiko bertso eskolakok, denak ez diet Tolosaldekok, baina adautatu gere onartzen diteu eta eskertzen diteu eta gaur hementxe daude haiek ere. Ordu eta laurden, ordu terdi inguruko saio bat, aurre ikuste deu, ea, gozatzen dezuten, gozatzen degun, eta bakizue, protokolok zer agintzen duen, ez da? Altxa eta hasierako agur banakin hasiko gea. Espaldin bada ondo entzuten hola esan, horratzen dagolako maile eta pixkat altu edo jaisteko, bale? Honea gatoz koloreztatuz, San Martin ermita grisa, doinuan sartu tarrimatzea, hartuaz denok baldintza, hobe litzake gaua, iazko egitaraua, berreskurauko balitza, Fernandon 3 kapitulo aire, libreko zinema gisa, Fernandon 3 kapitulo aire, libreko zinema gisa. Bigarren urtez esan daiteke, kaixo urteroko lege, populismoak bertso saiotan, beti direnez mesede, leku privilegiatu honetan, sentitzen gara errege, gaur utzi amezketar izaten, ordu terdiz bada ere. Kasko honetan bildu izana jendea, bihurtu dadila gudenon mesedea. Irten saio xosito edo alegrea, zuen gana heltzea naiz dugun xedea, bideak ere eman dezala berea.
Arratxalde onzemu San Martin, itzuli gera laara. Urte bete bat pasatu ondoren, berriz bertatik bertara. Ea berdindu genezakeen, lengo urteko algara. Atxalde derra pasako degu, bertan urtzen ez pagara. Arratxalde on zemuz San Martin, leku hobeik baote da. Saiauko gera ondo ibiltzen, hankaluzez gora bera. Landa eremu honetan leku honan benetan, eman duten ez aukera. Belazeotan behintzat amesten, gaurkon saiatuko gera. Belazeotan behintzat amesten, gaurkon saiatuko gera. Oholtza improvisatzen, oantxe? Bueno, amesten hasteko edo amesten segitzeko zatozte June eta Jon, mesedez. Benio, serio xamar, hasiko gea. Bai? Gaztek zeate, eta ikasturte oson ikasten aritu osten, oantxe dituzue oporra, gaina txapelketa ere izan dezute, eta, bueno, izan dituzute tentsio momentu desente. Nik zuen garaien behintzat, naiz eta ikasturte oson ikasten aritu, uda etorri, eta oporrak egin beharren lan egin beharra sentitzen un. Dirue atea beharra azkenen, helduek eta gizarteak oroar gaztei buruzko mezu negatibo desente zote diteun ematen, izan gaurrongo gaztek zenbat esaldi aste ote die hola, eta zenbat presio sortze otedan olako esaldiekin oharkaben zenbait gazteren ingurun. Gazteen presioa gazteek, helduen aurren irudi ona eman naie, helduek esaten dutena egin beharra sentitze hori, baino aldi bere oantxe zeate gaztek, oantxe die lehenengo parranda urtek, oantxe da bizitzaren goren hori, nola bizi duzue, nola kudeatzen duzue hori guztie? Ez gaur egungo gazte ongan ez, dute aski konfiantza. Etorkizuna eraikitzeko jartzen digute zalantza. Gure indarrak pilatzekoa, garaia omen dugu antza. Baina beraiek transmititu ohi digute desesperantza. Alaxe da bai, haiek dabiltza gugeu bezelaxe grabe. Baina haientzat oraindik era ostogabeko landare. Beraz pentsatu gabe kritika botatzen dute bazpare. Zeinen erresa hoi egitea adibide izan gabe. Ta aldarriak oiukatu oi, ditugu arga
zergatik bertxotan. Mundu honetan gure ahotsa pixka bat lortu asmotan. Baina zaharrak gure kontrako ipintzen dira askotan. Beraiei kentzen baldin bazaie, beraiek duten erosotasun oiden hori denak entzekotan. Haiek erason dabiltza eta gueten gabe defentsan. Alare pixkat pentsa dezagun zentzurik eduki dezan. Kritikez eta espektatibez naiz gabiltzan biok esan. Zuk ezaldezu gazteagoei begira berdina esan. Bai egia da beti bestenak izaten dira problemak. Gure kasuan ordea horrek beltzten dizkigu barrenak. Beraz jon hartu ditzagun iskin ta herriko kale denak. Sekula ez duta ikusiko beidatu nahi ez duena. Noski alaxe egingo dugu etzazu izan zalantza. Baina denentzat ez da nahikoa ez du aldatuko balantza. Askok aurretik hartzen digute ustez dakarkigun traza. Egun garena gure itxurak definitzen baitu antza. Ta itxura hori gaur egun zerrek ote dugugan hartuko. Gauza asko txukun egin ditugu ta ezin zaio eginuko. Beraz gurean segi dezagun hortan segi eta punto. Eurek lekua ardezaten ez gara ta apartatuko. Adosolaxe jardungo gera indarrez eta seguru. Dauden pareta gogor horiek botatzea guk helburu. Naizta izango ditugun mila oztopota mila gudu. Jarraituz gero bakoitzak bere tokia izango dugu. Eskerrik asko bioi, gaur hemen nahiko lan badeu guk ere bakoitzak gure tokie izaten. Segidan zatozte Daniel eta Eki, mesedez. Bueno, lagunak zeate eta oporretara juntzeate elkarrekin Mediterraneo aldeko herri hoietako batea. Zuek zaudeten hotelaren parean, bapaten, herritarrak ikusi ditezue protestan, turismoaren aurkako pankartekin.
Danel eta Eki oporreta jundie, Mediterraneo aldea, eta hauen hotelaren paren, bertako herritarrak protestan, turismoaren aurkako pankartekin. Gure herrian mila protesta egin ditugu antzera, eta gu biok koherenteak ginenak gure ustera. Etorri gara Kalafeleko kosta hauan miratzera, eta ze azkar pasatu garen alde batetik bestera. Bainik ezin dut postura hause, hola eta hola mantendu, ze arrazoia gure ahotik gaur bertan digute kendu. Ustez ginen gu pertsona onak eta besteen eredu, gero Donostin gu biok ere berdina egiten dugu. Eta aztuta daukagu beti, gu bion ingurunean, baina hau bada goikoei ere, oiu egiteko unea. Hilbukaeran estu nabilni, eta etxean umea, kriminalizau ezin du gure gatozen jende xumea. Justifikatu zure burua, kendu gainetik begiak, baino hain xume aldira aizu, eki zure izerdiak. Hemen gu biok okupatzeiteu, kosta ontako iriak, ta azten zaigu gu biok eki, hemen gu gera giriak. Naiz eta errex iriki gure, etxez kanpoko ateak, honetaraino ekarri gaitu gaur kontsumo gizarteak. Eta gu biok ez dugu zertan, holtzan egin pakeak. Kontua daba kontra esanez, kontziente izateak. Turismoak ere sortzen baituitu, aizu hainbeste miseri, ta kontra esanak gerala ere, bai nolat eta bai zeri. Ez da baidatzen ari gera orain, biok aurpegiz aurpegi, kontziente zera nonbait zueki, baino berdin berdin segi.
Kontzientzia da arazoa, gure mundua hola da. Naiz eta gero pozikoa zen, apezortziko kolara. Pasatu ordez manifapean, biok azkenen bolada. Hobe genuke igo bagina, San Martingo etxolara. Beraz hementxe utzi ditzagun, etxola hotel honetako giltzak, askoz pozigo ikusten ditut, ermitan paretak grixak. Alpek egiten baitira kontzientziazko hitzak aztuta biok guk egin behar ditugu ekintzak. Bueno, segidan zatozte Beñat eta June. Hitzek eta ekintzak aldatzeko esan dut, eta kaiek ere lekuz aldatu eta hain zuzen lotu gabe zeon, baina San Martingo etxolan kokatuko gea. Beñat, San Martingo etxolako arduradune aiz. Larun bat goiza, eguzkitzu, 11 baino 10 minutu lehenxio etorri aiz, taberna irikitzeko asmoz, eta hortxe, ikusidek mai baten ondon June. Eunon, ze, goiz etorrita, galdetu jok. Eta baietz erantzundik, bazkaltzeko asmotan diela. Eta lagunak lanetik atea eta bertara bazkarikin etorri bitarten, itzaletako mairik egokina hartu dula, bazkaldu ahal izateko. Hori goizeko 11, baina pixkat lehenxio. Ordu bata eta haize aldatzen hasi du, lainok azaldu die, ordu bitardik eta Juneren launek etortzeako, ara, aurreneko euritantak. Beña San Martingo etxola irikitzea etorria, bertako langilea baita, eta June bertan zeon, itzalik oneneko maile erreserbatuta, launek lanetik atea eta bazkaldu ahal izateko. Ordu bitardik jotzekin batea eta launek etortzeako lehenengo euritantak. Amaiketatik hemen, zenbat ikamika June zeola hortxe, mailean jarrita ikasi dezu orain, gaurko ontan tita zauriaren aurretik, ez jartzen tirita zauriaren aurretik, ez jartzen tirita. Esan duzuna ez da gauza arraroa bapatean aldatu, baitzaigu aroa. Zuk egin duzu ez da bihurtuz magoa, zure txabolan hartu, genezan tragoa, zure txabolan hartu, genezan tragoa. Naiz eta nik badudan, komertziante trantza, ez dut eragin gaurkon, odei hauen dantza, Marik etxe bat dauka,
beiratuz arantza, zuen piknika etzaio, asko gustau antza, zuen piknika etzaio, asko gustau antza. Gure piknika ez du eta izan etxe, baina sortu berri zait aski malaletxe. Guk jaso dezagun hau gaur nahikoa babes, utzi sombrilla bat utziko, aldi guzu mese sombrilla bat utziko, aldi guzu mese. Nola hain edukatu, gerturatu zeran, konbentzitu nauzu gaur, hori eman dedan. Baina herri guztitan, komunen antzeran, sombrilla utziko det, baina leno edan, sombrilla utziko det, baina leno edan. Bale bajarri iru Coca-Cola zero, hemen alde giterik etzazu espero. Askoz hobe genuen uda denezkero, Mediterraneora joatea edo Mediterraneora joatea edo. Altxaeki, mesedez. Bueno, dozen erdi bat puntu edo, bai? Aurten oholtzan ago bianken gainean. Lehengo urteko kojera horren ordainean, ez egon ni horrela ikusi zainean, oso gustora nago zutik orainean. Bere onera itzuli, ote zaik ba hanka. Nik ez diot deus egin joan da bakarka, rehabilitazio bat neukan aparta, ariketa askota azkenean kaka. Dantzan da ostikoka jadalen bezala. Ostiko hoiek utzi behar ditut ala, futbola utzi nuen lengoan aibala, ta orain dantzan nabil usoak bezala. Iaz egin gabeko hainbeste parranda. Aurten kolpe batean egin ditut danba, San Ferminetan 10 egunak edan da, ta errepikatzeko moukoa izan da. Ikasleen ostegunak ezagunak dira. Donostin hainbeste ez pentsa begira, doka itxi ziguten ta geroztik tira, gure ostegun hoiek kaka hutsa dira. Eta azkena, aste nagusirako badugu hotela. Pentsa leitzako festak lehenago direla, zutik iristen banaiz aruntza bestela,
parrandan ikusiko nauzuen ibela.